Arizmendi ikastolan aur bakoitza pertsona bezala ikusten du. Gaitasun, zailtasun, ilusio, beldur eta ametxez beteriko altxor bat bezala. Aurra, erdigunien jartzen du, bere ikaskuntza prozesuaren protagonista bilakatuz. Sinisten dugu, errespetuzko akonpainamendu bat eta konfiantzazko giro bat eskainiz gero, aurra gai dala bere bide propioa itxeko. Guretzat, ezinbestekua da aurra seguru sentitzia, ondo egotia. Horretarako, garrantzia handixa emuten dotzau ikastolan asterakoan itxendun familiarizazio prozesuai. Baitxa, eguneroko ikastola eta etxian arteko loturai ere. Behin segurtasun hori bermatuta, oinarrizko beharrak kalitatez asetzien jarten dugu arreta. Loa, elikadura, kontaktua, afektua. Horrela, aurra preste egongo baita, esploratzeko, jolasteko, mugimendu askerako, esperimentatzeko. Esploraziorako grin horri esker, aurrak autonomiarako bidea eginez mundua deskubritu, bere gaitasuna garatu eta ezagutza desberdinak barneratzen fango da. Horretarako, Arizmendi ikastolan, aurren biherretara egokitutako testuinguru seguru, anitz, aberats eta euskaldunak sortzen ditugu. Adibide batzu jartziarren, jolas autonomoa, esperimentazio saioak, proiektuetan oinarritutako ikaskuntza, psikomotrizitate saioak. Horregatik, txiki-txikitatik herrixa ezagutuz eta biziz, komunitateekin esperientziak partekatzen ditugu. Herrixa bizitze hontan, naturreremuak be gure testu ingurua die. Aztien behin, naturreremuetara gerturatzen gare. Poliki-poliki, naturarekin konektatu eta aurrak naturaren parte senti daitezen. Sinisten dugu, testu inguru eta baldintza hauek bermatuta, aurra preste egongo dala bere bidia itxeko, konfiantzatik eta konfiantzaz.